Hogeta zazpigarren pasartea. Iruditzait emaztia dela gauza estia. Donario guzietan guziz gauza emia. Gauaz eta egunaz ere badu plazera handia. Arzaz gaizki erraitia, bilania handia. Munduian ez da gauzarik hain eder ez plazentik, nola emaztea gizonaren petik buluzkorririk. Besobiak zabaldurik, dago errendaturik, gizon horrek dagiela arzaz nahi duenik. Io badeza dardoaz, ere gorpuzaren erditik, enguriak baino oboro ez darrake gaizkirik. Ez larrake barkatu, ez larrake gaizkirik. Banadardoa ematurik zauri ere sendoturik, bere graziaz ezarteintu elgarreki baketurik. Nor da gizon modorroa, arzaz hori testena, eta gero alakoa gaizerraiten duiena. Ez da gizon naturazko ala izaten duiena, zeren ez du ezaguzen, ala ongi egina.